okertu dio lesio ankerrak. Sorpresak izan dira eta ez txikerrak, emaitzak baldintzatuz barraren okerrak. Denetatik izan du aurtengo winterrak. Denetatik izan du aurtengo winterrak. Alaxe izan da, Pakito Lujambio, alaxe denetatik izan du aurtengo winterrak, ongi etorriak txiktxakera. Aitor Albizu, aiangizikan, zelan, zemoz? Oso ondo, gustora, zuek ez beste behin bai da, bueno. Ia zelan doan gaurko tertulia. Bueno, Pakito, gaur elastika dotoi ekarri digu, gaur morea oze kolore da hori, parpun. Baki sortzila, beti zigortuta. Beti zigortuta sortzila egin, da, bueno. Zigortuta, izaten duk zigortuta, atzian zein dagoen arabera, noski. Nutik sortu dek kamiseta hori? Kamiseta dudek, 80. hasieran, balda jaialai, horre ekimen bat, osea, proiektu bat sortu zuten, hainbat pilotarioi, haien artean nere bi anaiak, beste pilotarioi batzuk, beste jende batzuk, sortu zuten, da, bueno, denboralditxo bat funtzionatu zuen, gero etxun aurrera egin, da, bueno, saiakera bat izan zen, erabat pribatua. Erabat pribatua, anetzan izan du laguntza, osea, diru publikotik batez, da, ETB-ek eta horiek ere zuten orain ematen diran laguntzak eman. Eta, bueno, saiatu ziren, girela partiduk, baina etzun aurrera egin. Apustu horra egin zutena, baina zoritxarrez askotan gertatu dan bezala jaialai estapuntaren historian, egitasmo guztiak ez dute aurrera egin. Aurrera egiten ari dena da winterra, eta Aitor, Pakitok esan duen bezala, denetatikan aurtengo txapelketa hontan, gidoilari trebeenak ere neiko lanak hau dena asmatzeko. Bai, da, bai. Nik nuk be, apurtxu bete egon nazenien, bueno, prestatzen edo tertulio honen nondien orakoa, hori da lehenko behin jarri dodan esaldiz, ez? Denetatik egon da winter honetan. Eukidoguz partidu parekatuak edo berdintzuak, orokorrean, eukiduguz baina asko, akatz asko nire ustez, partiduetan, naiz eta batzutan, horiek nahiko ostondu egin diren, hirugarren zeta egon delako. Hau da, partidu asko nire ustez, ez dira onak izan, baina hirugarren zeta egon keren, emozio puntu horrekin, nolabait itxuratu edo ahaztu egin dira lehenengo bizete horietan izan dako akatzak, kaleak edo abarrekoak. Uste dut, dagoeneko 8 aldiz egon delaia, 8 partidutan jokatu da hirugarren zeta, ez? Izan ditugu sorpresa hondiak, iragarrita zeuden batzuk, erkiak berak izan zuen uste dut sorpresak egon alzirela winterrean eta bera, kalean geratzea izan da igual, hondiena López bera be, kalean geratzea, bori be sorpresa honditzat hartu aldugu, ez? Gero dugu bueno, epailekin gora berak, 3 epaile kantxan, epaile bat barrean, azkenean berriro erabaki da 3 epaile, gora berak, zaila da, epaileen lana, hori argi du, zaila da. Baina, bueno, hor egon dira, bueno, saltza izateko aukera hondia egon da, ez? Da gero, zelan ez, Xabiren lezinoa, zori gaiztoko lezino hori, eta horren ondoren hartutako erabakia, osea, denetarik joki dugu. Pakito, polemika, istripua eta zailkapena puntuatzeko, finalera iristeko neiko garestia.
Bai, oso garesti da, eta gaina baldintzatua, ezta? Osea, Aitorrek aipatu dituen bezala, barrarekin, gora berak, emozioa, bai, 8 partida izan du da hirugarren, eta horietatik 6 bosta lau. Beste bat bosta bi eta bosta hiru. Eta horrek ematen dio, pues, emozio horrek asko estali du, ezta? Atzoko partida, ba, bi jokotan ez zuen historiorik izan. Ez zuen historiorik izan, eta ez zuen tensioa handia, zeren bati balio zion bita hutsak. Bestiai bita batek ere balio zion. Gero beste baldintza bate izan dua, hor, biarrizeko anaien artean, igande gauean iritsi ziala Daniatik, gazteak dira, baina bapatian beste frontoi batetik, gorkak sestua berria zuela ere zerbait jakin dut. Orduan, guzti horrek ez zuen historia handirik izan, eta gero, emozioa ez zuen izan. Hirugarren setea funeske horrek estaltzen ditu, baina guri zehar jokuana gustatzen zaiguna hori hainbat partidotan ez dugu ikusi. 17 partido egon dira, eta hola borobila jokuan aldetik, bueno, baten batzuk beti egoten dira partido guztitan, tanto batzuk izugarrik izaten dira, baina akatsa hundik, eta atzo ere lehenengo jokun Goitia eta Lekerika, kosta egin zitzaien sartzia, komunikazio falta izan zutela, kosta izaten, eta gero etzun inongo historiarik esan, bigarren jokun ere, ematezun hor, lauta junda gero, bide bereti zijoala, gero launa empatatu, bosta lau aurretik ere jarri zian, gero 8 eta agur beno. Bukaeran, bukatu zanean, da ateatzen nahi ginean, norbaiti entzun dion, ezta? Haze partidu kakatzua. Bai, esan nun, bai, beste batzuk ere izan du idolakuk, baina emozioa egonda, hirugarren joku egondelako, eta atzo, etzun horrelakorik izan du. Etzun horrelako. Ungo gea pixkanaka banan edo aztertzen, Winterraren gora berak, badakagu finala, badakigu zeintzuk jokatuko duten, aurrelari bat ez ezik, Aitor, dagoeneko ematen du erabaki dutela hirugarren aurrelaria jokatuko dula, eta hori hain justu datorren astelenean erabakiko da. Bestela, ez zuen eukiko inungo zeharik erakarpenik edo erakargarririk datorren asteleneko partidak, baina bueno, urreizti izango da, Johan Sorozabal, nola ikusi duzu erabaki horren inguruan sortu den, bueno, ez jakintasuna. Bai, Xabiki lesionatu zanetik, ba, zabaldu da hor, astebeteko espekulazioreko tarte zabal bat, zabaldu da, ez? Espekulazio horretan, ba, bueno, bakoitzak egiten ditu, ba, bere apustuak, bere autuak, bere iritziak ematen deuz, eta bar, ezta? Komentatu da, bai, momenturen baten komentatzen zen, atzeratze bat, ez? Egin alzela, nik hori momentu batean ere ez dut ikusi bideragarri, ze horrelako desio baten aurrean, beste bezala da, astebeteko kontu bat, ez? Orduan ez dakit zer dela eta aipatu edo maigaineratu den egingarria zen aukera hori, ez? Eta atzo hori jakin genuenean, ba, hirugarren aurrenlaria izango zela ordezkatzeko, hain zuzen ere pakituk berak komentu uztan, partidu hasi horretik, ni momentu horretan, nik behintzat ez da oso ondo hartu. Berotasunak edo danalakoak, edo kontrapi hartutako informazio barri bat, ez nuen espero, zelan edo alan, bueno, pixka bat deskolokatu egin ninduen, eta gero ingurukekin berbetan be altzerako gauza bat, ez? Berri ikusten genuen, ze, karo hor tartean badago paradoja bat, ez? Kanporatua izan den pelotari bat, garaile bihurtu edo suertatu aldela, ez? Orduen, horrek zelan edo alan, bai, ez dakit, gazitasun punto bat utzi biztan, beha gero, pixka bat berotasun hori joan da gero,
eta ikusi dut, erabakia hartzea oso zaila da. Eta horrelako erabaki batek hainbeste datu, hainbeste gorabehera, hainbeste aldagai dituenak hartzea oso zaila da. Eta 11 buelta emongo utzi izan, segurazki, erabaki hori hartu baino lehen, ez? Azkenean, hainbat aburu, ez da, hainbat aburu, ez? Baina iritzi bat, datu barik, iritzi bat, ezagutza barik, iritzi bat baino besterik ez da, ez? Eta uste dut eurek, datu gehiago dituztela, eta ezagutza gehiago, eta horregatik hartu dutela, erabaki hori. Nik ez nabera nahi, desde luego da, desitxuratutako partidu bat. Eta, bueno, honek ematen du bintzet, hori lortu duela, ez? Egongo da, ukiko dugu, guintarrari eskatzen jakon, final bat. Baina dinot, zaila izango zen erabaki hori hartzea, kritikak egongo dira, da egon dira, baina erabakiak hartzeko lekuan egon behar da. Eta, bueno, hartu dute, eta aurrera duan dena. Ematen du improvisatutako zerbait izan dela. Hau da, ez zegoen aurretikan finkatuta halako kaso batian hau egingo dugu. Horrek sortzen du pixka bat egonezina. Nik ez dakit hori honan den. Nik badakit, bertan ematen bazan minartzea, bertan bazeuden, bagoazan ordezkatzeko pelotariak, baina horrelako ordezkapena beharrekoan, beste pelotari batzu ingana jo beharreguan, ez? Kasuan, Olaranen kasua daukagu, ez? Nik uste dut orokorrean denontzat, pentsat ibili garen okorre komentatzen, aukera ikusten genuen, Olaran bera izatea ordezkoa hori, zan logikoena edo naturalena. Ez dakit, nik ez daukat ezagutzarik, ez daukat datorik, hori horrela segaitik ez dan izan. Ez dakit. Igual beste arazo batzuk, edo beste egoera, beste egoera batzuk dira. Baina, bueno, hau da, hartu da nire bakia, denpora bat izan behar dutela. Eurek bermatu nahi izan dutela, denbora bat, erabaki hori alek eta egoki nahi izan daren, uste du. Pakito, hor, ez dela Olaran sartzea, edo finala bertan behera ustea, hori erokeri bat ematen du, baina kirol batzutan gertatzen da, ez? Banaka izaten da nian, da binaka ez dakit, baina Roland Garrosen da finalera baten lesionatzen bada, ez da jokatzen. Hemen badakigu konparazioak egitea, erokeri bat da. Olaranen aukerare hortzegon, baina, erabaki dute bestela egitea. Bai, Olaranena nik uste dut guzti etorri zitzaigula burura, gaina ikusi dugu beste zailkatze fasean, ordezkatu zuen Johan, itxura oso ona emanez gaine, esango nuke berari esker sartu direla Solozabaltarrak finalerdiko ligaskan, ez dakiz zergatikan, 5 ediziotatik 4 ediziotan Olaranek parte hartu du Winterren, aurten ez dakiz zein izan duen arrazoia, jokuan aldetik desde luego ez, zeratik demostratu zuen. Igual presillo gutxillo izan duzulako, baina ikusi genuen Olaran alai bat, ausarta bat, errematatzaile bat, eta gero Olaran azaldu zanean bere izena edo espekulatzen genean horrekin ere esatzen, baina egin du bikote baten ordezkoa, orduan egin behar du beste batena, beti azaltzen da eskuz, nola Peñak ordezkatzen duen, bai Laso, bai Artola, edo, hoi, gutxikeri bat bezala, mal menor bezala ikustezan gauza da guk ikusi nahi dugu, berme bat euki izango dela partidu bat ez dagona jokuan, ezta? Eta orain, Olaran hola sartu, bestela ere etzan justua izango, Aitorrek esan du, zailkatu ez da pilotari bat, kaleratu izan duen pelotari bat, atera daiteke txapeldun. Horren alternatiba zer da, finala bertan bera ustea, hoi ere ez dugu nahi. Hoi ez dugu nahi. Ez dugu, Roland Garrosan da hoi eman izan du da, ezta? Baina ez dugu nahi, guk ikusi nahi dugu final bat. Orduan,
pasatakuk pasadiren bezala, bai emaitzak desitxuratu ditulako barrak, batzuk ez diala sartu, bestea sartu direla, gero barandikaren pilotazoa ondoren etorri da lesilu horrek, asko baldintzatu du, nik uste dute bai, buelta asko eman dizkatela, eta formula hori bilat aurkitu dute, formula hori erabaki dute, eta orain bi partidu gelditzen dira, asko dagoena jokuan, urrengo partiduan, Urrestik eta Johanek ez du jokatzen, baina Urrestik jokuan daukan, gutxinez joko bat irabazin behar du, eta, bueno, beste espektatiba batzu sortu dira, bestela etzun izango inongo espektatiba. Pakito. Eh? Partidua irabazi behar du Urrestik. 2 puntu ditu. Bai, partida hori da, bita utz edo bita bat. Bai, bita utz edo bita bat. Bita utz edo bita, arrozeide. Ordezkapenaren puntua amaitzeko, izteko, egunean bertan dauden ordezkariak, hau da, Astelarra da bat, ez da, Aitor? Eta bestea Amets. Aratz. Berriatxuko. Aratz, bai. Hoiek, ez da gutxi esteare pixka bat, ordezkoa dira, baina zerbait gertatzen bada, gero, fuera, beste bat hartu behar dugu. Mailaren gora bera izango da horreztan, nire ustez. Zeren atzean ere, egontzan, mantxi egontzan ondosik zegoen, eta portetek jokatu zuen. Eta aurrian, Johan ordezkatu zuen Olaranek. Ez da momento puntual bat partiduan bertan, aurrekoan, barandika, lesionatzen zan, tanto batzuk edo jokua edo ateatzeko prest egontzako zan Astelarra. Baina ja aurretikan zerbait ikusten danean, nik uste dut joan direla beste joku maila baten bila. Aitor, barrak, zalantzaren txokoak erabat baldintzatu indu aurtengo Winterra, eta horren lekuko Lopezen kanporaketa edo erabaki polemikoien ondorioz, nola bizitu izan du dezuzuk hor bertan, frontoian, gero Gernika bueltan giro hor. Bai, a ber, ni lehenengo eta behin postu nintzen, 3 epaile dauzelako kantxan. Ja guztadot, hori jauze kualitatibo potente bat dela. Horredik gehitzea, barraren kontu eta laugarren epaile bat, ondo bidean, ez dakit, nik uste dute, erabaki hona dela. Segertatzen da, behar bada, teknologiak. Harinago edo beranduago teknologia hor egongo da, eta hor egongo da zelen edo galan, gauza garritzeko. Dena dela ikusten ari gara, futbolean, zelako saltzak sortzen diren barrarekin, osea, gauza batzuk, betzak ez dira ulertzen, ez? Eta hain desberdinak izanik, ez? Alde batetik, teknologia heldu behar dela, nik ez dokat zalantzarik, helduko dela. Findu behar dela, hor zalantza gutxiago. Non daude zalantzak, adibidez, ez da unibertsala, bakarrik atxekituta dau Winterrean, bestetan ez da ligako beste islametan eta probatan eta barretan ez da. Orduen, dorainoko justizia edo ekitatea dago liga bera osatzen duten torneo desberdinen artean, ez? Gero, erabaki hartzerakoan, badakigu epailen dana zaila baino zailagoa dela, eta horretara zuzenduta torbarra ez, euren lana erresteko. Ni gehien bat harritu ninduena izan zen Johanen niretzat fallo argia dena, hori ontzat eman zutenean. Uste dute, frontean geuden gehienok ez gendule hori ulertu. Ze nabarmen ikusi gendun, hor falloa zela, ez? Orduan, ezenean sare altzatzen pasillo egiteko pelotari ez gendun ulertzen zer gertatzen ari izan. Osea, inork ez zuen ikusi zalantza modurik, gutxi batzuk, eta azkenean Johan eta Gorka, eureri emonetzien nien partidue, zerra izan zen. Zentzazioa izan zen,
haserrea, beste hitz batzuk ere badaude, katxondea eta danalakoak, baina nik kontestu horretan jarreko nuke, ez? Oraindik ikesten ari gara, denok ikesten ari gara, eta zer gertatzen da, zuk erabaki bat publikoari, gonbitea egiten badiozu implizitoki, erabaki horretan parte hartzeko, arriskua nabarmena da. Eta hori egiten du, Barrak, han pantailetan agertutakoan, lehen esaldakoa. Zenbat buru, hainbat aburu. Horren 2000 pertsonan, pentsa zerako saltza egon aldan, ez? Bai, izan zian barra bere egin du Barrak edo ez dut uste, nik baliabideak erabiltzeko daudela, nahi iruditzen zait. Oan, gabeziak pixka bat eta jutze joan behar dira. Hemen ikusten dugu sobre la marcha doala dena, ezta? Epailea, barra lehenengoa aldiz jarri zan, zalantzaren txokoa, bi epaile egoten zian, epaile beraiek joaten ziren, ere etzan oso zuzena, objetibidadia, sartzen zan, falta eman duna geho beha zuzentzea jutia, urren gortzian, nik uste dut asko salto handia josan, Antion Alberdi jarri zanean, gero aurten beste batea eginda, hirugarren epaileekin, epaileek ere txilibitua jotzen dute, zeren aurten ere hasieran ez zuten jotzen, eta saski altxa eta izaten zian da. Ni barra uste dut, barra kendu izan, ez da, adibidez, hiru partidu izan du da, hola pixka bat barra, zailkatzen ere izan zan, Ladutz Zabalan aurka, Erkiaga Ibarluzea, Erkiaga Gikutxu, orduan ere 5-4 izan zan. Bueno, pasa zanuan. Gero bigarren gue izan zanean, Goitia Lekerika Urresti López. Azkeneko tantuan hartan, salto egin ziola Lekei, berriro eskatu, besteak ikutu intzula. Ja, orduan, akatzen maila edo zalantzak igo egin zian, da ja, errematea josijon, Johanen arrastuan, bete-betean, betzat arrastuan, gainean bete-betean josu nien, ez da. Hor barrarik gabe ere, telebista hor dago. Horrez ez tozan barrarik egon, telebista egon hortza egon. Telebistak errepikapena emango zuen, eta ikusiko genuen, baina barrari epaileai ezin diozu ez erreskatu. Ez badu ikusi, ez du pitatu, eta baino telebistan ikusi ingo genuen. Eta aurreko asteko partiduan, Barandika eta Baske, Goitia eta Leken aurka, ikusi izan, bote egin ziola Baskeri. Epaileak bote egiten duenean, segun zein angulotikan ez du ikusten ere, baina pelotaileak bai ikusten du askotan barruan dagoenak. Eta gero galdu egin zuten, Baskek eta Barandikak galdu egin zuten tantua. Eta eterek errepikapena eman zuen, eta ikusi zen, botea nola eman zion. Orduan, telebista hor dago, eta ikusi egiten ditugu, atzo falta bat eman zioten Johani, salto egin ziolako. Ne ustez besten bateri igual emateko moduko bat egon zan. Baina orain barrari gabe, horiek pasatzen dira, eta ez dago reklamatzerik, ez dago eskatzerik. Barrak ere bai ekartzen zula, pixka bat igual, kakotxen artean, abusatzea, eskatzea. Nola badaukadan eskatzea, eta ja, joku aurreratuta dagoen, eskatu ingo dut, ez da. Bueno, baina hori ja arautu zan, oraingoan arautu zan, ez? Pizka bat horian neurtzeko. Orain dela 2 urte bai egon nor desmadre punto bat, baina aurtuan ikustu dut hor, aldetik bai egin zen urratz bat hori eskatzearen kontu hori regulatzeko. Eta bueno, gero, azkepian barra hori da, ez? Euskal Telebistako irudiak dira, edo ez dakit uste dut horrela dela, ez? Hori beste kiroletan ere gertatzen da futbolian hain justu, enguan San Mamesen ez naiz futbolzalea, baina bueno, horre teleberrin kiroletan da Braizi ateratzen dioten txartel gorria, ez? Ikusita gero, esaten duzu, eta barra, nundagor barra, ez? Erabakitzeko epai justua den edo arbitroak gaizki egin du. Orduan naiz Euskal Telebista hor egon beti barrari gabere epailiaren epaia zalantzan edo geldituko da edozein modutan.
Orain, beste kontua da, torneo txapelketaren erdian edo, kentzea, hori inedito esote da. Hori ne ustez errekonozitzea da, ez zenbiltzala ondo ere bai, zuk errekonozitzea, hor akatsa batzu zen euskala. Ez zenun uste, ez ziten uste, akatsa zeudenik, baina azaldu egin dira, ezta? Aurre ikusi gabe, dena ezin da aurre ikusi ere, ikusten da, gero, epailean lana benetan da zaila, dena ezin dugu, ze abiaduran ibiltzen dan. Begira, Barandikari pilotaka da josionien, telebistakuk esatariak esaten zuten, bularrean jodio. Bularrean jodio, eta gu esaten nun jodio, bularrean, bizkarrean, azkenian ukondoan izan zen, ezta? Telebista, baina hain askar joaten da, eta nik uste dut epaileak noski ezin da oldartu pelotariakin, eta pilotaria ere ezin da oldartu epaileakin. Eta pilotariak ere badaude batzuk hor berotasunean ulergarria da berotasunean, zeitun esku altxata pido. Eta hor du tensilua edo presilua jarriz. Hor kunatorri batean, bi norabidean laguntza bat, ezin da epaileai ere presilua sartu. Eta batipat nik uste, eta hori pilota profesionalean ere oso ondo eraman dana edo azpimarratura dana, epailearen autoridadea. Joko zaharretan, aspaldiko kontuk, epaile lanak ez zuen edozeinek egiten. Herriko alkateak, beti norbait prestigio handiko pertsona batek hortik handator, nire ustez, epailea eta ez arbitroa edo beste kiroletan erabiltzen diren terminoak. Epailea dira juezez badakigu ze esan nahiat daukan kontestu hortan. Eta programetan, pelota industrialaren epoka honenetan da, beti azpimarratzen la decisión del juez es inapelable. Será inapelable, eso es. Eta Milaneko esferisterio de Milaneko pelotalekuan, Ezker Orman izki handietan, la decisione del árbitro e inapelable. Kiston letrak handiz, letra zadarretan. Orduan, akatsak bai, baina autoridadea sor zaio epaileari delakoa. Eta hori, nire ustez, hori barrak pitxin bate nahaztu edo kendu egin dio autoridade puntu hori. Hanka sartuko dutela? Seguru baietz. Nik neronek, lenguan pakito izketan atxu ginen kafe baten bueltan, ibiltze ginen frontoi guztietan, Gernikan ere gogoratuko zehaitor, pilotariok epaile lanak egin genituen. Bai. Derrigortuta, Eta gainera, anedota bezala, nik garai hartako intendentiei esan nio, protesta inio, ¿por qué? Zeratik ganin behar dugu. Oye, pues si no haces de juez, no vas a jugar más. Arek bai autoridadia jueza baina bello. Autoridadia, perdón. Txiton, isildu ipean. Inapelable eta innegociable. Innegociable. Eta nik ustean... Hila bat baduz nau, esan duzuenagaz. Nik uste dut, denok ikasi behar dugula, hemen prozesua dau, ikasketa prozesua dau, denok ikasi behar dugu, eta ikasketa horretan, ia gure rolak zeintzu diren. Horrelako abusuak eta abarrekoak edo abaguneak ez daitezen bilakatu edo bihurtu, tentzino erantziak gehitzeko. Bai. Horri, gehitzen badiozu, publikoarena, eta 2000 pertsona, epaile lanak egiten, bakutsa bere interesekin, kabo. Nik uste dut, momentu horretan, ni naiz eta ineditua edo arrano xamar uste erabakia, niretzat ondo hartutako erabakia zen. Zergatik, zein sosteniblea zen. Autoridade horretan ja igatze prozesu bat egon da, zelan edoan kolokan jarri da autoritate hori, eta ez dakit, partiduak azteko girua be, niko nahazita eta nahaztuta egongo zen. Orduen, a grandes males, pues grandes remedios, batzutan esaten den moduan. Gaitz erdi, euskiraz esaten den bezala, ez? Gaitz erdi. Bai, partidua jokatzeko pelota jarri behar dira. Eta epaileek ere behar dira.
noski formakuntza bat eta nortasun batean eta uskeria bategatik han daude erabakik hartzen arriskuan, pilotakada bat hartzeko arrisku ederrean, eta, bueno, jendiak hori kontutan eduki behar du, ez dela lan batere erresa. Gero nola dauzkagun beste kiroletako tresna batzuk buruan, kesi ojo de halkon, kesi tal, zergatik hau ez jarri, hu ez jarri. Ja, hor epaileak ez du, espadu ikusi, ez dula ikusi esango. Osea, ez dago maltzurkeririk hor. Puntu batean, orduan, kontutan eduki behar da epailean lana ere. Bai, eta jakin, erabaki horrek, batzutan kaltetuak, beste batzutan aldekoak, joan etorrian dabiltzala, orduan, ez dakit, komentatu duzu beste kiloletako tresnak konparatzen ditugula, nik ez nukena nahi da beste kiloletako jarrerak eta jokabidean publikoarenak. Hori da. Orduan, hori saieste aldera joan behar dugu denok, da horregatik dinot, ikasketa prozeso kolektibo bat izan behar dela, ez? Atzo horretaz, asko bostu nintzen, zeren frontoia zegoen lepo. Atzo zegoen lepo. Zegoen jokuan, lekerika gernikarra, goitia markinarra, eta zegoen lepo. Eta jendian jarrera, txalo denei, irabazten dula, saki egiten dula, txalo, inongo txisturik ez, inongo fakturarik ez, hoi oso asko postu nintzen alde hortatik. Bueno, Aitor, da Xabi Barandika, destino zori gaitzeko istripua. Zelako pena. Daia bigarrena da, puntxuan egon den unean, zer ikustu eta aur bere winterra esalat, aurtongoa. Nik uste dut, azpimarratu beharko baliz winterreko ibilbide guzua ikusita Xabi nik uste dut hor maila gorenan jartzeko moduko dela. Da bai, kriston pena hartu dugu inguruen, eta, bueno, potxo eba, sexta puntua maite dugun guztizok, ez? Goiti bera, profesionala den pelotari bat, prestakuntzare izugarrizko garrantzi emoten dutzona, eta hau gertatu izan da. Adina hau gertatu izan, beste beleunean gertatu izako, orain dela 2 urte guztu izan zela ez, bertan be puntuan egoan, berriro hartu dutonoa, da berriro hau ez. Bai, amendik 4-5 hilabetera, berriro ikusten dugun kantxan, eta berentzat ziur nau, bere aldetik, dagoen eta dukan guztizia jarriko duela mairaien. Eta ematez gainera bere joko estilua zala eraginkorrena aurrera egiteko, ez? Akatsa gutxi, atzeraka, bere joku klasikoa, ez da killer bat, baina, bueno, gaur egun jokatzen den estiluan aurrelari gazte horiekin, ematen du hori dela aproposena aurrera egiteko, egonkorrena, pakito besteak hori ikusten ditugu atzo Johanen kasuan bezala, sagarrari heltzea kostaite zaiola, Bai, partidoi bera jokatu zen lehenengo jardunaldian, aurtengo winterren. Aurtengo winterra hasi zanean, urriako azken astelenean, partidu hau bera jokatu zen. Johan Gorka, goitia lekerikan aurka, eta printzipioz favorito beraien zian, anaiak, zatikan goitia zetorren magiketik, eta bi jokotan galdu zuten 15-12, 15-12. Eta ez zuten ondo jokatu, orduan ere. Eta behin baina behiagotan esan dugu hemen, hauen bikote bezala anaiak ez dutela osatzen erabat, gero Barandika Basken kontrade ikusi genitun Johan Gorkaren terrenu sartzezan, Sakiei bote korrido errestatzen, eta nola ibili izan, ezta? Eta ez dute genitun espektatiba handi genitun, 2 mutil hauekin, duela 2 urte olakon bat, duela 2 urte jokatu zuen Lopezekin, finalerdila izugarria jokatu zuten orduan etxeon ligaskarik, eta jokatu zuten finalerdila izugarria goiko eta leken aurka. Izugarrizko partidu egin zuten, baina ez du gora saltua, pixka bat estankatuta bezala.
Gero aldiz Danian handikain dabiltza. Bikain dabiltza. Baina Gernikak, zuek pelotan ibili izatenak eta Gernika jokatu zuenak esaten duzue. Gernikak eman eta kendu egiten dula. Eta badirudi hauek bikote bezala behintzat, eta loen ez barandikarena suerte txarra, bai, joan dela 2 urte etzun jokatu, lesionatuta zegolako, etzun jokatu Winterra, iaz bai jokatu zuen Lopezekin, baina oraindik bere joko puntu jarrapatu. Eta iaz izan zuen beste zoritxarreko bat Durangon. Banakako txapelketan, semifinalean irabazi zion Erkiagari, gero tarte hortan finala ezin izan zuen jokatu, min hartu zulako, eta aritze jokatu zuen finala eta irabazi zuen. Suerte txarra, joko puntua oso nien zegoenien. Baina, bueno, aurrera Xabi. Bitxia da, esaten dugu, eske partidu gutxi jokatzen dituzte, ez daude kantxan, Sorozabal anaien kasuan, ideia egunero daude jokatzen, eta esan deken bezala pakito, hango txapelketan, bikain, ja finalera iritsi dira, eta beste bikotearen zai daude, eta horrek ematen du, abantaila izan birko lukeela ere, hemen jokatzeko, erritmoa, eta Tataniako frontoiaren eiko garajea da, ez pentsa, bueno, guain pelota biziki jokatzen dituzte, eta orduan diferentzia handigua da, baina hori, azkenean Gernikara salto egiten dezunean, ez dago esaterik zer gertatuko da, bitxia da. Gero, jokatzeko estilua konservadoreagoa izan beharrean, ematen du une batzutan, honek zer bota du, nola egin du hori, ez? Igual, espazaude konfiatuta edo egun honena biajia dela, konservadoreagoa jokatu pixka bat eutxiz, maz amarrategi. Baina beraien jokua ez dute garatzen, ez dute garatu. Johanen ez da errematatzaile izan du, baina badakigu jotzaile bortitza dela eta kantxan ondo mugitzen dela, baina atzo bertan erabaki oso desegokiak hartu zituen, atzo ere, ikusi dituen bi pareta batzu kantxan erdia, bai, tanto pare bat beti azaltzen da, horpe arribitxiren bat azaltzen da, baina orokorrean ez da, pixa bat, kriterio falta bat. Bai, ez da bakarrik atzoko partiduan izan, orokorrean, osea, nik ikusten dut hori pelotari ze injarka da bilela denbora guztian. Pelotak egiten du injarka. Ez? Dana, dira batean, egin beharko baletzke moduan, edo horrelako horrein batez. Prezipitazio handizegaz, bere jokabidegaz da bere jokatzeko eragaz, derabakizekaz, batzutan kolokan jartzen deu, bere atzelari zen konfiantza. Osea, dauz luze batzuk, benetan ulertzeko gatxak, oso zailak direnak. Eta batez ben, ikuste dut, Saltzer bada gaur egun bere ezaugarri nagusi zela, bilakara horretan bentsat hemen egualden ez dagoela aurrera egin, eta erabakiak hartzerakoan, kale egiten duela. Eta deno dakigu zelako poterea dukan. Osea, zelan bajatu alden peloti eta zelako toki edekon, baina ezke hori be, gerta gitxi hau ikuste jako, zergatik, peloteoan, ez da belako behar besteko zeuen erik ematen, esaleike, erramate ekiz bategaz beste batzuk dekizen doain hoiei begira edo, bera behorrelako jokoa egin behar. Da igual behar bada ez da profil hortako pelota dize. Igual behar bada, aurkitu beharko lukena lehenengotan da, zein da nire jokamoldi, zein da nire profile, darregaz, koherentea izan, eta batez lehen, errespetatu zure jokatzeko, ez? Zentzazio hori moten duz. Ematen du, pertsona bat nortasun desberdinak ukiko baditu bezala, ez? Ezin dituzu nortasun desberdinak, izan, erabatekoak gustatu edo ez gustatu. Kasu hontan ematen du, hau dula egin nahi edo beste ura, eta azkenean ez du asmatzen. Asmatzen ari dana, bere neurrin ere, da lekez kru
hor dago herriko semillare, ez? Unai lekerika, eta Leke kreu. txukun nahi da lekerika, poliki. Bai. Leke, bueno, leke oso maitatu da, herri zen, da, bueno, badaikoz bere saliek, ez dira bakarrik leke saliek, zesta punta saliek nik uste dut, aurton, ez jakien beste entzun, apurtxu eta palago ibili dire, baina leke, jo, ni hartzen amena da, zenbat sartzen da, osea, sartu, eta sartu. Esabeko pelota gatsa sartzen da bezan, zenbat dabilen kantxan, eta atzo bertan, bote korridua azkena, zenbat irabazten posizioan, ez? Hori ikusi horretik, Muntxuarren ikusi gendu, Paco eta Bizok egon ginen, Muntxuarren horrein dela aste bete tardi bat, edo, eta izugarra izan zen partidu, Ustot, fallo bat bera bez, ez zuela. Egin gero, ustot azpeitien, neko bakala bemin izala, baina bere ezaugarri nagusinetarikoa orainik izango nuke hori dela, ez? Ez dagoela erarik bera kantxatik ateratzeko. Nik uste dut fizikoki hobetu indula, Hobetu indula lehenengo winter raietatik honea, hobetu egin du, eta lehen jotetzen, eskubilekin, baina Gernikan eskubilekin, bere eskubilekin ez du hainbeste kate. Eta hoan, nik uste dut bera bai egindula pauso bat, eta nik hemen sartu eta segi jokatzen da fizikoki hobetu egin dela. Nik uste dute partidua ez da fizikoki bera etortzen da, eta Johan ere, Johan fizikoki egon daiteke egun osoa jokatzen. Egun osoa jokatzen. Atzoko partidan, niretzat onena Goitia izan zen. Goitia izan zen. Sartu zen partidun lehenengoa nik uste dut bera sartu zen, eta berak ez zituen batzutan egiten du, onena eta txarrena, ez atzo beste beak esan zuen elkarrizketan bera etxearean zaukala, eta atxaki pixka bat zuzendu zion, baina aurreko astetik lezilu ikasita etorri ziala, eta nik txukun ikusi nuen izugarrizko abiadura ematen dio, eta ondo ikusi nuen Goitia atzo. Bai, Goitia atzo protagonista utza izan zen. Protagonista utza, eta aurrelari batek, berak pelota kala gehien, kontu izu, partiduen berak aurrelari batek daramanien hori seinale hona da. Pikoten entzatez, horrek izan nahi du, hor dauela, ingerra, hor dauela protagonismoa, eta iniziatiba horrek dauela. Lehen aipatu dugu, Johannengan igual ez dugula bilakaera modurik ikusi, nik uste dut Goitiarengan bai ikusi dugula izugarrizko bilakaera iaztik ona, egon kortu eginda pilo bat, asko zentratuago ikusten dut, eta, gatza izugarriz deleko, muñekiako izugarriz, kriston, eskumiegaz kriston abiaduri emoten dutzo pelotieri, eta hor txapagaineko eta jaurtzen debenien txapagainekoak, eske gazte hori jende pelotien. Kontekstu, sakerit ez du hartzen, ez? Esko postu nintzen bera haitik, eta nik uste dut postazun ondizek emoteko moduen dauela. 13 tanto egin zituen, 3 galdu, eta Johanek berriz 5 egin da 11 galdu, badaldia, Terrible. Hor dago partida bikoska. Datuak hor daude, bai, nabarmen, bai. Hori ezin da saiestu. Bai. Alex Goitiak badaka hori gatza, elektrizidadea, etorkizunean sendotuko da, eta nola izaten da, urten poderioz aukerak baldin badazka jokatzeko, eta seguru emango diotela, zeren bestela zein emango diote, ez? Horre, eta finalaren egunean ere kontuz, horre bere pixka bat espaditu hola jokaldi gaizto batzuk egiten, aukerak badazkate berdin dala zeinen daukan aurrian. Nortasun handiko mutila ikuste zaio. Hitz egiten ere, lagunakin hitz egitea juten danean, pelota, zein pelota, haua, beak nortasun handila. Nik ikusten diot oraindik seguridadea sakeakin. Atzo ere, pasa asko xamar egin zituen, eta lehen ere arazoak izan ditu, sakia lehenengo zek. Gero, bigarren sakia eta ez tirua bezala, pasa eginda gero, baina hor pixka bat
hor pixka bat, eta gero, aurten, etorri zala Magiketik, eta ematezula oso enkantxatuta etorri zala, gero urrengo partidan hor Erkiagan da aurka etzan hain, etzun mantendu pixka bat bera egin zuen, baina atzo finaleako nik uste dut morales beteta dagola. Eta atzo maitasun handia jaso zuen bera Gernikako frontoian. Nik uste dut horrek txute handi bat eman zilola. Bai, zalantza, bai. Bai, konektatu egiten du. Publikoa zera bat konektatzen du. Eta horrezti altzen bada finalera, pologoraz betetako finala eukiko du. Ia zelan kudiatzen da bezen euren impulsoak. Oraingoan ez dute barra eskatzeko, nik eskatu bat, ibe eskatu bestia, eta orduan, han beste erabateko izango da. Bai, politia izango litzake. Iparraldeko bikotiare sortaleik ez, Johan eta Baski, orduan horren iparralde goaldere leia polita sortuko da baita ere. Bai, hori bizaren leke, aukera denetarako duko guz. Bai, eta politia da, aukerak daudela, posibilidade batzu daudela, oraindikan badaudela, ez dela aurreko urtean bezala, azkeneko partiduak etzaikoala zea funtsarik, ez da? Bueno, ondo. Gero, datorren astelenekoa egun berezia izango da, simbolikoa, hain justu, Imanol erretirua hartuko dula frontoi hortan. Orduan, nola bukatu duen, eta agurra esan beharra hor gazigozoak. Izango dira. Izango ditu, seguro, ez? Haina oparo bat ailuzea izan dene ibilbide bati, Gernike moduko frontoi baten azkeneko partio jokatzie. Da berak hain buruen euken eta danak ikusten gendun, eixen hor, Imanol finalien ikusten gendule, eta zelan egoalan, merezitako agur sendo bat egin edizeti, ez? Hori ez da posible izango, behan iziur nau, zelan egoalan, datorren astelenien, berotasun hori gerreko duela, eta rekonozimentu hori adierazi beharko dela baina da bai. Bai. Prestatu dute edo bate daki, ez? Esan nahi dut agur esateko merezi edo pixka bat... Agur esango du, eta gaina esango du joko honakin. Osea, oraindikan jokoz dagoen mutila. Osea, atzian, oraindikan honena izanik, bera horrek eta pena da, Imanol finalean ez izatea, baina, bueno, lehenago izango da, gero agian final egunean ere agian zerbait prestatuko dute berari omenalditxo bat, eta nola izango da, baina gainera itxura oso ona eman du, aurtengo winterrean, aurreko urtia baino itxura hobea eman du, eta ni badaukat gauza bat, gaia bat, gabezia eta ikusi ditugun gabezia bat beste zerbait esateko, baina segin nahi banek gai honekin. Bakarrikan hori, nik Imanol López egin gozatu indet txapelketa hontan. Nik ikusi nahi nun bezala, ez hor altrantan baizik eta egurra emanez, amorra bizian eta txapeldun handi bati dagokion estiluan, eta gutxienez hori erakutsi du eta gure zorionerako. Pakito, zer esan nahi dek? Bai, Imanol nazioarteko ligatik, aurreko udaratik, maila hortan ibili da, gero Donostian lauko finalean ere maila hortan ibili izan, eta urtengo winterra. Eta nik lehen esan ditugu gabeziak, eta hau barrakin, gora berak, eta aurreko astean, Xabik pilotazo hartu zunean, ikusi genituen irudiak aldageletan. Aldageletan irudiak ikusi genituen, eta ni txundituta genitzen. Han ez duen ikusten, ez da, botikin sistrin bat ere zaukatela. Han aiziala, goiko kemate ziola esprain bat, xigorrek beste zerbait, han era oso zatarrean, ez dago erizainarik, ez dago sendagilerik, olako
jaialdi batean, 2000 persona, ez da bakarri pelota jarentzat. 2000 lagunan, bati ematen dio bilotzekua, bestiaia ansiedade bat sortze zaiola, bestiak estorpo egiten dula eskailetan, ez dakit, ez nuen ezer ikusi, eta horrek atentzio eman zidan da, ez zitzaidan oso txiroa ulertu zitzen. Han bertan aldageletan, bueno, telebistatik ikusi genuen. Ematen du, espezialista honenetarikoak ebakuntza ingo diola, Xabiri, eta hori ere, bueno, gauza importantia da, ez lehen bailen zenda dadila eta berriz kantxara bueltatu, eta badaka jokua, eta hori nikan sasoi betean gainera. Bai, da, berape, bene esanetan, ez, deklarazioak egindako adierazpenetan, argi izaten dugu, ez? Ja, pazientzia nahiko landuta dukala dengo lezinotik ona, eta, bueno, hor badagoela, ja, ikasketa bat bintzat bermatuta dagoela. Eta bere partetik dana jarriko dauela, horretan ez dago zalantzarik. Ja, uda bueltan, berriro ikusteko moduen gausan, edo markineko karbetarako edo, ja, prez daukagun berriro, zentzatu. Bai, liga bete-betean izango da, Bizkain Cup ere datorren anbaseian usten dut azten dela, eta beste data efemeride kontuen hartzekoa da, otsaileak 15ean, hau da, datorren hastian da, ez da? Bizkain pilotalekua zabaldu zala, oain dela 100 urte. Osea, que Winterreko finala eta urte mugarrek egun berbereko. Egun berbereko, hori Mikel Gaztainagak kontua izateko, ez? Horren berezik omenaldi bat edo nolabaiteko aipamen bat, ez? Mikel Gaztainaga ibiltzen da hor hemeroteketan da bilaka, eta hain justu, nor, bagenekin noski aurten egite betetzen zirela 100 urte, baina zer fetxetan datorren 15ean. 15, bai? Eta beira, berriro, 10ean azten da Miami Citykoak azten dira kontoi berean, kantxa berean, laburtuta, 18 metrotan, baina, bueno, konformatu ingertu egoera dagoen bezala. Oan nola deitu berdieu, jam edo jam, o nola? Jam da, jam. Baina jam edo jam edo nola dira, bueno. Jam, inglesez. Jam. Jaialai Miami izango, ez da? Jaialai Miami. Urdai azpikuare jam. Baina atxekin, ez da? Ez dugu egin aspaldi, Aitor, koordinazio pixka bat lania jarri behar dugu, beha gu jartzen gaitu, eta beha jarri behar dugu, azkena egun ginean pedagogia arloan edo oso ondo azaldu zuen eskapada, zatikan, hoi ere izan dugu, Winterren, egun batean, eskapada ere izan dugu. Izan dugu, bueno, esan ditugunak, ezustekoak, pilotazkada, barra, eskapadak, zestua puskatu urreiztiri, sesto berria aldatu behar izan, nola engantzatzen zion, eta, karo, engantza da, gauza bada, sestua berria hartzen duzunean, engantzatzia, sestua, probatzen, gero bestia, errebotetik engantzatzia. Orduan pixka bat, koordinazio pixka bat hori sestu berria, sestua puskatzen danean. Aurrek urtean adutxeri puskatu zitzaion, ustaila. Baina antzegoen Goixerri, eta Goixerrik esan zion, segi berarekin, oendik indartzu eta asmatu intzun. Etzun sestu berria beste batat. Aurten urreiztik, aterazun, eta ikusi genuen engantzatu egite zinola. Zer dia gora beroiek, nola izaten dian horiek? Gora bera bat kontutan eukitzeko da, gure garaian, zesta batzuk geneuzkala. Asekibilagoak ziren garai hartan. Orain, irabazten duten diruarekin, ez dituzte hainbat zesta eukiko, hau edo beste ura ateatzeko. Orduan, konformatu inbier, daukatenarekin jokatzeko. Normalian guk egite genuen azan, bagenekien urrengo zesta zein atera behar genuen, fondoaren arabera, kurbaren arabera, temporada azteko 5 edo 6 zestarekin juten baginen, gutxi gehiago, danak ez dira berdinak, esate genuen, bueno, hau aterako eta aurrena, gero beste hau, eta beste hau. Beti etzan asmatzen, baina irizpide hori jarraitze genuen. Hor, anekdota bezala,
Bueno, gero, kontatuko dut, baina, gero, engantzatzen badu zer esan nahi du, zuk postura berdina, bota, adibidez, frontiz erdira, bota nahi dezula, eta errebesakin gora juten bada, engantzatu, eta eskubiakin engantzatu ere, bai, errebotetikan berdin, errebote zeakin, bere iteu da eskubiakin gora, horregatikan, hain artesanalak direnez, beti alukeria izaten da, ez ateratu dezun urrengoan urreiztiri gertatu zitzaion bezala. Hor, bitxikeria hor aiangizko batena, Aitor, Bai. aiangizko tigrea, Gerrikarena, Gernirena. hoi jute zan, denok bezala garai hartan, dozen ardi zestarekin temporazteko, 6-8 bakoitzeko, eta karo, honek tanpan aste zan, da bi parenta botatzen zuen, da gaizki ateatzeko zitzaion hartu, eta puskatu itezun, ez? Porduntziak gertatzen zen, bigarren hilabeterako zesta guztiek, ja, txikituta zezkala. Azten zan, bati erosten, bestia erosten, da, karo, modelo desberdina direnez, bera, bestaren arabera, egokitu itezun. Eskubiekin, zigen horan utzi, erregesarekin berdin, artistan za. Barek etzakan problemarik. Adek ezenkan atxaki modutik. Horren beste indarra zakan, horren zarpadak itezun hori, pelotai biantzia. Harik nik bere zesta pare bat egin. Oso ondo, azaldudek, galdetzen nin, eta ik esan dek, modelo guztik desberdinak. Dakigu, orain jaiala ikusten nahi dela, outsider asko, eta beraientzak sestu guztik berdina dira. Eta gaina, berdin ez duten nabarituko aurrea laiana txikizio dela, atzea laiana, ni komentaion batzuk horre, jendetan zian entzun, atzea laiana handiagoa da, hobeto harrapatzeko. Eta eman behar diolako, beste errekorrido luzea du emateko, eta baina arek esaten zion, eta dira, jode. Baina, normala da, ez jakitea, eta horregatik jendiak konturatu da dira, ezin dutela, hoi ez dela, erraketakin jokatzea noa bate, eta edozein raketa hartzen dugula, eta guk ez dugula zubatzuko. Are gehiago, profesional bat bere mailan, bere jokoaren 70% zestaren arabera da. Zesta, espadakazu ondo, konfiantzaz behera egiten duzu, nabaritu iten da. Eta are gehiago aurrelarien kasuan, killerrak eta errematatzaile peto-peto horiek eukibier dute zesta punta-puntan da oso zorrotz. Horregatik bere biziko garrantzia daka zestarena, gustu euki edo gustu ez euki. Eta gertatzen zen, ratxa txar batian sartu, eta zesta aldatu egoet. Zinez haber ratxa aldatzeko, eta gertatzen zen, eta zer esanik gau. Beste abiadura batekin irteten da pelota zestaretik, bere biziko garrantzia da. Eta lehen komentatu duzu Gerrikaren anekdota eta kontrakoa izango litzateke Carlos Arrasate dena, ez? Carlos Arrasatek beti zesta berriz egaz, edo 2 aste aske joka, eta ja aldatu egiten eban zesta, ez? Oso kapritxoso eta bere jokolako, berak uste zuen hori behar zuela, eta baitu zelako inbertzinu, ez? Estero behin edo aldatu egiten zuen. Bai, horre aurrelari batzu, garai hartan mianin... Da nahi zade, bai, neko... Nea nahiak ere 10 egun, 2 aste, etzun askoz iraunduko zesta batek, garo, zatik bere jokoa oinarritze zan, hori kostadiluan, da abiaduran, da prezizioan, ordon hori galtzen hasten zanean, aurkaria iritsi aliatu egiten da bi pareta, aldia izugarria dago. Bai, atzoko, lehen komentatu duzu, Pakito, Gorka zesta berriz egaz, alitu zela, baina zesta berriz egaz, baina zesta zarragaz alitu zen. Zarragaz? Zesta zarragaz, eta partiduen bertan gengo zenean komentatzen gendun, nik arazoak ikusten eben, pelotia tagatzeko, edo txulara lasaitasunez botatzeko. Eta, bueno, hor geratu ginen, gutxarra eukiko dugu, zerra bezez neko ondo manejatzen dan pelota lize da, ez? Ondoen etarikoa. Eta entzune utzan, komentarizoetan, zelan apurtu egin
jakon zesta bizpera edo, harinoko egunean, eta zesta sarrarekin aritu zelan. Nik goi dira gauza bat ulertu ezin dudana, Ia ulertzeko. zeren Ana Murumendiarafe galdetu zionian, esan zion hori, eske rompi la cesta Danian izango zen, da jugó con la cesta vieja. Nertian, joder, la cesta vieja. Aita saskigilea da, berak ez badazka. Pare bat, Bai, Ba- oso kurioso hau, Ba pentsa ze prekariedadea dagoen. bai, Sesteruen zemek ere hola badabiltza. Lehen esan dekenian ratxa txarra eta sestu aldatzea eta behin irakurtzen nun Isidro Izairre, sestero famatua Mexikon, haren esan aldia eta bai, pelota ja gaizki jokatzen azten danean beti sesteruen izaten da kulpa. Lasai. Hare ja asimilatuta zaukan, pelota ja, eske ez diak sestu ona egin eta hauta sesteruen izaten da. Ondo jokatzen dunean, bere meritua, pelota ja meritua. bai, hori baita ez. Festak leno esan dedan bezala, bere biziko garrantzia dauka, tresna berezea apartakoa dako. Bueno, mutilak, natorren hastian, ea zer nolako partida ikusten degon, Hori da. Urreiztik ala Johanek aurrera ingo duen, mutrikuarrak hor desiatzen ongoia, Gernikan ere bai, hainbat jende, Gipuzkoan Hain nahiko alde. nuke urresti izatea.